1970ko hamarkadan, 10 familien desirak zabaldu zuen ikastola. Euskal kulturan eta hizkuntzan umeak hezitzea zuten helburu. Ikastola udaletxearen azpikaldean hasi zen, gela txikietan eta ia eskutuan, euskara debekatua zen garaian. 1980ko hamarkada aldaketa garaia izan zen ikastolarentzako. Udaletxetik euskaltegira eta euskaltegitik gure gaur eguneko eraikinera bidaia egin genuen. Hamarkada honetan ere, ikastolak Markinako baserria alokatzen du. Bertara doaz umeak, giro euskaldunean egun batzuk pasatzera. Guraso, irakasle eta herrikoen partaidetzaz bultzatua den ekintzan. Mi diseño será ikastola, me imagino que como el de cualquier crío, pues divertidos, pasar mucho tiempo con amigos y vivencias de todo tipo, la verdad, vivencias de todo tipo. Hasi ginen, aurreko ikastolan, udaletxean. En los bajos del ayuntamiento del Valle. Garai hartan, ikasle gutxi zeuden, baina gurasoen eta irakasleen implikazioa eta ilusioa izugarria zen. Creo que fueron tiempos de necesidades, de trabajo y dedicación, pero también de ilusión y participación. Ikastola guztietatik pasa gara, eraikin guztietatik pasa gara. Nuestro patio era la plaza de arriba, o sea, del ayuntamiento. Kirola, psikomotrizitatea, egiten gendun herriko plaza, hor Bizkaieretan, Eta polikiroldegian. eta polikiroldegian joaten ginela ibiltzen. Tiempos además de pico y barrena para excavar la galería por la que pudiera comenzar a fluir el euskera. Una vela enana, chiquitina, donde estábamos todos ahí revueltos. Joaten ginen Markinera, zela baserri bat, Paraiso zen. bueno, el paraíso, guretzako paraísoa zen. Baserri bat geneukala Markinean eta joaten ginen bertara, eta nik gogoratzen dut nire eta lagunak etortzen zirela umeak hartzera, eramateko ondarrura, eta ondarro nire amak merienda pasatzen ziren guzti. Guraso joaten ziren gukoan aurretik, garbitzen zuten apur bat, eta gero joaten ginen gu. Eta hori, Ikastola guztia pasatzen zen, bai. aste bakoitzean joaten zen gela bat. Markinako baserrian izandako esperientziarekin geratuko nintzateke. Herri mailan ere oso inplikatuta dela, antolatzen genuen Euskalaztea, hori euskara eta gure hizkuntzaren erabilera areagotzeko eta hori euskalaztea. Nacimos de la clandestinidad para convertirnos en algo que pues está aquí para todos y para todos. Hamarka honetan egokitzealdia bizitzen du ikastolak. Obrak egingo dira ikasle berriei ongitorria emateko, jantokia, kiroldegia edo teknologia tailerra sortuko dira. 1986an gure lehenengo ibilaldia burutuko dugu. Familien, irakasleen eta herriaren partaidetzari esker, ikastolak aurrerako bidea egiten jarraituko du. Urte hauetan zehar gure ikastolako txikienak hasiko dira. 0-3 urte bitartekoen gelak ireki genituen, etapa berri bati ongitorria emateko. Gure txikien beharrak asetzeko, bigarren jantokia eta haientzako espazio berriak zabaldu zituen ikastolak. Niretzati itxaropena ikastola izan da kristona, izan da nire bizitza, kriston lagunak egin ditut bertan. Duen urtean dana obratan zegoen, egin genituen hainbat gauza, kiroldegia, hainbat gauza. Ez naiz gogoratzen oso ondo eraikinetaz eta bar, ni gogoratzen naiz etortzen nintzera superposik. Gogoratzen dut lehenengo urtean iparraldekoekin egindako elkartrukea, Brinasen egindako pelikula. Baina galdetu dut, eta jendeak zer gogoratzen du? Gogoratzen dugu pila bat, baserrietan joaten ginenean, ze hori zen kriston esperientzia polita. Egon zen proiektu bat ez zela Pulumpa. Asko gogoratzen dut lehenengo saioa, izan zelako nire dagoeneko nire segundu gana. Lo más bonito que me ha quedado a mí de la ikastola es la amistad, la amistad que a día de hoy conservo con muchas y con muchos amigos. Uste dut denbora joan ahala lagun batzuk joango direla, baina beste batzuk nire bizitzan geldituko direla, eta espero dut nahitzen. Naiz eta ikastola hasi, nik uste dut bai mantentzen dela apur bat giro familiarra, edo gutxienez sustatzen dela giro hori bai egotea. Batzutan egon gara, herrian oso inplikatuta,
kostatu zitzaigu, lortu genuen herriko matrikularik handiena izatea. Hemen bizi izan genuenean gure bilaldia, gure barne eta parte izan da, ikusita zen olako mugimendua, laguntzaren mugimendua, bazkide, familiena eta gero ikustea emaitza, egia esan da polita eta holan sentitzeko, harro sentitzeko modu da. Pues ha evolucionado, ha dado un paso importantísimo hacia adelante a todos los niveles. Ikusten da moduan jende pilo bat etorri da ikastolara, zerbitzuak hobetu dira, bai autobusa, bai jantokia. Azken urteotan ikastolak hazkunde eta berritze prozesu handia bizi duela, bere instalazioetan, baina baita ere bere pedagogietan. Ni iritsi nintzen 2016an Gabonetan, eta itxura impresioa positiboa izan zen. 16 urte hauetan aldaketa nire ustez izugarria izan da. Alde fizikoan gauza batzuk egin dira, eraikin berrian, nolabait bi solairuak osatuta daude, jantoki berria eginda, nolabait urtero saiatu gea, itxura ere aldatu eginda, margotu eginda ikastola, eta beti saiatu gea urtero gauza batzuk egiten joaten. Erasmusekin hasi ginenean, niretzako horrek suposatu du aldaketa izugarri bat. Ikastolako bateak ireki ditugu egon gara herrialde pilotan. Uste dut importante egin dela aldaketa pedagogiko bat emateko ikastolan. Ikasle batzuk bidaiatu dute, irakasleok ere bidaiatu dugu, eta bidaiatzen jarraitzen dugu. Europara bidaiatzea ez dela excepzio bat urten benit dutena talde batek, baizik ohiko gai bat izan behar dela. Beste aurrera pauso importante bat, beste urratz bat, norabide egokian, ni pentsatzen norabide egokian goazela. Betiko gure kultura, gure hizkuntza, barrutik eta gure sustraietatik, azkenean poliki bagoaz mundura zabaltzen. Hamarkada honetan Erasmus Plus proiektuekin hasi ginen eta gure ikastolako ateak Europara ireki ziren. Gure ikasleek beste herrialdetara bidaiatuz, haiekin elkarlanean proiektu ezberdinak landu dituzte. 2012an gure bigarren ibilaldia ospatu genuen. Horrek, eta beste zenbait faktorek, gure 3. eraikina osatzera lagundu zigun. Ikastolak inoiz baino espazio anitz eta erabilgarri gehiago ditu gaur egun. Nolako imaginatzen du? Pues no sé, me gustaría verlo, pero no voy a estar. Baina espero dut jarraitza izaten esentzia hori, nik ezin dizut esan zerbait, zer konkretua den hori egiten duena berezia ikastola. Herria euskalduntzea. Proiektua horrela eramateko jende oso kapazitatua dago hemen, beraz ikusten dut herriko ikasleen erreferentzia moduan. Hezitzaileen ilusioa, implikazioa, ikastolan sortzen den konfiantza giroa. Jarraitzen badugu jarrera ireki hori mantentzen, jarraitzen badugu kuriositatearekin, jakiminarekin eta ilusioarekin, nik esatzen dut, jarraituko duela bide on batean. Etorriko gara, igual 60 urterekin tardu ezagutuko ikastola. Me gustaría que siguiese formando una parte activa de lo que es la sociedad. Guztia askoz berriagoa eta irakasleak ez dira izango berdinak. Ezin dut imaginatu zen, bizitza eta gizarte aldatzen da 1000 por hora, ezta? Aurre ikusten dut ere, egongo dela teknologia aldetik aldaketa handian eta hori hezkuntzan eragina izango duela. Eskola zentro hezitzaile bat, pedagogia aldetik zentro oso indartsue bihurtuta egotea, eta gure lankidek eta lagunak Europa osoan eta mundu osoan egotea. Uste dut eraman duela ikastola, herri txikiko ikastola txiki bat izatetik, beretako eredu potentea izatera. Zuek izan zarete eta izango zaretelako proiektu honen arima eta motor. Gero, uste dut oso ikasle prestatuta eta lailak ikusiko ditugu etorkizunean, ez dakit. Zorionak ikastola eta segi horrela. 50 urte hauetan egin duena berdin jarraitzen badu ondo izango da eta ziur nago hobetu ahal izango duena.